Sí, sí, claro.
La vie est, la vie est. Attends, bout. 估一下现在是吧？我救一下。
Egunon eta ongietorri guztiok. Bienvenidos todos. Ohartxo bat, un aviso. Por favor, no usen las cámaras de fotos ni los móviles durante la celebración de la Eucaristía. Mesedez, ez erabili mobilak eta argazki kamarak, bideoak, elizkizuna bitartian. Bukaeran, aukera izango deu argazkiak ateatzeko. Dena bukatzen danean orduan. Después de la celebración tenemos oportunidad de sacar todas las fotos que quieran. Pero mientras la celebración, por favor, respetemos el silencio y aprovecharemos este día tan bonito.
Zutik ipini gaitezen, nos pongamos todos de pie para recibir a los niños. Y en silencio, por favor. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jesukristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan beti zurekin. Alma eta Anet, Egunon denoi, gure lehenengo jaunartzea ospatzera etorri gara. Alde batetik gure bataila egunen, gure gurasoa Jesusen aldamenean bizitzeko hartutako erabakiari jaraipena eman nahi diogu. Beste aldetik zuekin gure lehen eukaristia ospatzera etorri gara. Jar gaitezen Jesusen presentzian berak eman dezagun behar dugun patxara eta gozamena. Egunon. Kri, non zaudete? Non daude umiak? Egunon. Zemoz geha? A ber, galdera bat egin nahi dizuet. Zeinek ez du gozaldu? Bale, oso ondo. Lehenengo eginkizuna, danok eginda. Importantea, bai? Orduan, begiratuko dugu Anet aurrera, ahaztu, familia, lagunak, gero egongo zeatere beraiekin, gaur esan dizueten bezala, zeuen eguna eta Jesusen eguna da. Beraz, hortan zentratu, hortan gozatu. Bai? Eta hasiko dugu elizkizuna abestuz. Eskerrik asko jauna, bihotzetik. Eskerrik asko jauna,
Eskertzen dizut jauna, gaurko festagatik. Eskerrik asko jauna, meza honengatik. Eskerrik asko jauna, bihotzetik. Eskerrik asko jauna, orain Bapresta ezagun geure bihotza, geure anima, Eukaristi honetan parte hartu alizateko. Alba, Jolande eta Inar. Gure kolore zuriak garbitasuna eta duintasunaren seinale dira bataioan bezala. Jauna, bide horietatik baztertzen gaituzten gauzetatik babestu gaitzazu. Erruki jauna. Erruki jauna. Haunartzeko hitzak elkartasuna adierazi nahi du. Elkartasuna gauza banatzea dakar. Gai izan gaitezen gure artean lagun, familia eta herri giroan banatzen. Alaitasuna, maitasuna, elkartasuna, Kristo erruki. Kristo erruki. Onartzea gauza bateratuak egitera gonbidatzen gaitu. Horien artean bat garrantzitsua. Denok bat izan Jesus eta Jainkoaren nahia gure ingurunekoen artean zabaltzeko. Ez dezagula ahaztu zuen nahia, erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula Jainko guzti zahaltsua eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara.
Egin dezagun otoitz. Jainkoa guztiduna, hilen artetik piztu den gure jainkoa jauna gorezteko gogotsu ospatzen ditugu egun pozgarri hauek. Egizu oroigarri horietan aitortzen deguna, bete dezagula beti zeure egintzetan. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Esertzen gera, favorez? Lectura del libro de los Hechos de los Apóstoles. En aquellos días, Felipe bajó a la ciudad de Samaria y les predicaba a Cristo. El gentío, unánimemente, escuchaba con atención lo que decía Felipe, porque habían oído hablar de los signos que hacía y los estaban viendo. De muchos poseídos salían los espíritus inmundos lanzando gritos, y muchos paralíticos y lisiados se curaban. La ciudad se llenó de alegría. Cuando los apóstoles, que estaban en Jerusalén, se enteraron de que Samaria había recibido la palabra de Dios, enviaron a Pedro y a Juan. Ellos bajaron hasta allí y oraron por ellos, para que recibieran el Espíritu Santo, pues aún no había bajado sobre ninguno. Estaban solo bautizados con el nombre del Señor Jesús. Entonces les imponían las manos y recibían el Espíritu Santo. Palabra de Dios. Te alabamos, Señor. Kanta jaunari lur guztia, egin alaitzu arenaia. Kanta jaunari lur guztia, egin kantu berria, egintza harrigarriak egin baititu, garaipena eman dio bere eskuineak, bere beso santuak. Ezagutarazi du jaunak, bere salbamen egintza agertu, nazioen aurrean, ez da ahaztu bere maitasunaz, Israel herriari dio leialtasunaz. Jon. San Pedro apostoluaren lehenengo gutunetik. Zenide maiteok, gora ezazue jauna, Kristo, zeuen bihotzean, eta egon beti prest zeuen itxaroperaren arrazoia emateko eskatzen dizueten guztiei. Baina egitazue apaltasunez eta begirasunez, kontzientzia garbi jokatuz. Horrela, kristau bezala duzuen jokabide honaz gaizki ezakari direnak
lutxatu egingo dira eta zuen kontra esaten dutenez. Hobe da, izan ere, jainkoak ahal nahi izanez gero, ongi egiteagaitik sufritzea, gaizki egiteagaitik baino. Kristok heriotza jasan zuen bekatuen gaitik behin betiko. Errukabeak errudunegaitik zuek jainkoarengana eramateko. Gizakia zenez, heriotza jasan zuen, baina bizia hartu zuen berriro espirituagaitik. Jaunak esana, Evangelioa irakurriko dugu, Evangelioa entzungo dugu, eta oingo hitzak sartuko dira gure barruraino. Presta gaitezen, bai? Abestuz prestatuko dugu, geure barrua. Así que fuerte, hasiko dugu abesten, 1, 2 eta 3. Atzetik ez dute haitzen, Venga. Zondo, jauna zuekin. Jesukristoren Evangelioa, San Juanen liburutik. Aldi hartan, Jesusek esan zien ikaslei, maite banauzue beteko dituzuen nire aginduak, eta nik aitari eskatuko diot, eta beste laguntzaile bat emango dizue. Beti zuekin egon dadin, egiaren espiritua. Munduak ezin du hartu, ez baitu ikusten, ez ezagutzen. Zuek ordea ezagutzen duzue. Zuengan bizi baita eta zeuekin egongo betiko. Ez zaituztet umezurtz utziko, itzuliko nahi zuen gana. Laizzer munduak ez nau ikusiko zuek ordea, ikusiko nauzue. Ni bizi bainaiz eta zuek ere biziko baitzarete. Egun hartan ulertuko duzue ni aitarengan nagoela, eta zeuek nigan, eta ni zuengan. Nire aginduak onartu eta betetzen dituenak, horrexek nau maite. Eta nik maite nauenak, nire aitak maite izango du. Eta nik ere maite izango dut, eta agertuko natzaio. Jaunak esana? Egunon, berrize. Hemen zaudete, urduri? Bai? Jesus. Zuek? Oso? Zeinek esan du oso, Lukas? Baina badakizue gauzak nola dian, ez da? A ber, aier. Badakizue gauzak zidamazkigu hilabete hemen ospakizuna ospatzen? Badakizue, ez da? Gaur zerta etorri zeate? Jaunartzea. Zer, Karla? Jaunartzea, oso ondo? Zer da jaunartzea? Inar? Aber besteok, zer da jaunartzea? Oso ondo, Jan. Jauna hartzea. Baina zein da jauna? Batemat, gizon bat hartuko duzue besoetan? Zeinek esan du baietz. Ondo gozalduta etorriko berko dezu pertsona bat besotan hartzeko, ez? Aber, zein da jauna? Oso ondo, bai, zein da gure aita?
Jesus, gaur zein hartuko dugu? Jesus, ez da? Da gure bizitzako egunik importantena. Jaio ginean, gero gurasoak ekarri ziguten parrokira zertara bataiatzeko. Eta orain gaude berriz parrokian zertako. Hori da, Jesus gure barruan hartu behar dugu. Baieneko? Hartuko dugu Jesus gure barruan, ez da? Loguretuta? Bai? Arrandan ibili altzea, eneko. Bale. Osondo, ni historia bat kontatuko dizuet, bale? Adi egon. Begira, esplikatuko dizuet pixkat zer dan bizitza. Gauza zaila. Baino, aldi berean, zerbait importantea. Papeltxo bat daukat. Bai, papeltxo honei, egingo diot papiroflexia izeneko gauz bat, bai? Da, papel bat doblatzea, besteik ez du. Bai? Orduan, doblatu dut, eta hau zenbaki bat izango balitz, ze zenbaki izango zan bat, ez da? Bizitzan lehenengo gauza egin behar duguna da, zer Jesus maitatu eta lehen da bizikoa jarri. Bestela gaizki goaz, Ubola, lagunak eta jartzen balin baditugu. Eta Jesus 50. postuan jartzen balin badugu gaizki goaz, Orduan bizitzan lehenengo importantea da jauna, Jesus, lehena jartzea. Bigarrena zein? Bigarrena, hau zer da? Etxeak, etxekoak, ez da? Etxekoak jarri behar ditugu. Etxekoak maitatu, guraso ikaso egin, anai arrebak zaindu. Eta bi gauzoiek ondo egiten balima ditugu, zein dia bi gauzoiek, Goreti? Zein dia? Jesus lehen da bizi jarri eta bigarrena etxekoak maitatu. Orduan, hori balima daukagu norabide bat, fletxa bat da, ez da gutxi gora bera. Norabide bat, norabide zuzen bat, ondo jungo gea, zoriontsu izango gea, ez gauzazko ditugulako, baizik eta jauna maite dugulako eta etxekoak maite ditugulako. Eta norabide bat balima daukagu, hasiko garaia bizitzan praktikatu behar dut gehiago, baina hasiko gara bizitzan zer bidaiatzen, bizitzen, eta gauz honak biziko ditugu. Abi, bada, ez da Karla? Ota, hau, bisu asko dauka, ez da jungo. Ez, porque bestela... A ber, aiert, 3 pausoak, zein esan ditugu? Lelena? Osondo, aiert, bigarrena? Etxekoak, 3 maili? Etxita zer esan naizun? Bai, norabide bat, edo zentzu bat badaukagula bizitzan, ezta? Eta logarrengo bidea, pausoa zein da? Abia, zer esaten du? Marko, zer esan nahi du honek? Bidaiatzea, bizitzan bidaiatzea. Baina, bidaiatzen azten geanean, bizitzen azten geanean, ze pasatzen da? Batzutan. A ber, Egoak puskatzen zaizkigula. Eta abieia egori gabe besti joainoa, ez da? Botatzen balin badut ereriko da, hola. Bizitzan momentu txarrak eukiko ditugu. Bizitza ala da, bestela gurasoek izango digute. Baina, importantea da ez
egoak galdu izana, baizik eta Jesus gurekin dugula. Hori da importantea, Jesus beti gurekin izango dugu. Beti. Momentu honetan, momentu txarretan, triste gaudenen, alai gaudenen, beti izango dugu Jesus gure bidelagun. Orduan, orain bizitza berri bat hastera goaz, jaunartzen dugu, eta Jesus daukagu barruan. Baina hau ez da behin bateako, da bizitza guztirako. Horretxegatik egin dugu zer abioia, ez da? Bai edo bai? Venga, pausoak esplikatuko ditugu eta bukatzen dugu, ba? Lehenengo pausoa, zein da? Jesus lehenengo postuan jartzea, oso ondo, bigarrena? Etxekoak zer? Oso ondo, familia maitatzea, etxekoak maitatzea. Hirugarrena? Hori da, jarraibide bat, oso ondo bara, jarraibide bat daukagu, lau. Abioia, zer esan nahi du? Bidaiatzia ez, baizik eta bizitzan aurreagoa zela. Bai? Bidaiatu nahi balin badezue, bai. Baina bizitza ja da bidai bat. Bai? Ez gera jungo abioiak bezala hain azkar, baina... Eta azkena zein da? Joseba, azkena zein da? Zer egin dut azkena papelakin? Eta ze pasatzen da, zer esan nahi du egoak puskatzen diala? Momentu txarrak etortzen diala, ez da? Baina momentu txarretan ze pasatzen da, zein daukagu gurekin? Zein daukagu gurekin? Zein ez digu inoiz alde batea usten? Zeinek maite digu azkenengo egunera arte? Orduan, jaikitzen gera eta maite digu jainko horri, Jesusi, abestuko diogu, guk behataz sinisten dugula, gu ere maite nahi diogula, bale? Orduan, jaikitzen gera eta abesten dugu urrengo abestia.
Espíritu Santo, erenkatu azu, bizian bizigarri, erenkatu azu, Jose maile bikaina, erenkatu azu, malkoetan pozgarri, erenkatu azu, malkoetan pozgarri, erenkatu azu. Elaia. Duela 8 urte bataioan hasi genuen bide hau, Jainkoaren bizitza berria jasoz. Ura jaso genuen garbitasunaren eta bizitzaren seinale gisa, olioa espirituaren indarraren ikur, eta argia Kristoren bizitzaren seinale. Horrela Jainkoaren seme-alaba eta Elizaren kide bihurtu ginen. Gaur hori guztia berrestera gatoz, bide honetan jarraitu nahi dugulako eta zugan sinestun dugulako, Jauna. Orain gure eskariak egingo dizkiogu gure jangoikoari. Beraz, eskariak duzuenok, Mara, Lukas, Joseba, Maili eta Goreti. Jauna laguni ezagun bide honetan jarraitzen zuk erakutsitakoari jarraipena ematen gure izana garbi eta duina izaten zure espirituaren indarra bide laguni izan dezagun gure bakarkeriari aurre egin eta besteak ere kontutan izaten. Eskadi ezagun Jaunari. Entzun arren Jauna. Lehen jaunartzea besteekin gure bizitza elkar bizitzara behatzen gaitu. Izan badila errespetuko eta maitasunezko elkar bizitza hasi etxetik eta gure inguruneko jendearekin, lagun, herrietar, kanpotar, errefuxiatu, gaixo, eskadi ezagun Jaunari. Entzun arren Jauna. Gaurko nahi denei betea redolona irakagarria eskata eskaintzen digu. Zure hitzaren inguruan bizitzea eta era berea gure inguruan zabaltzea. Horrek batzen gaitu hitzaren inguruan bizitzea. Eta erabera gure inguruan zabaltzea horre gaitu. Jauna indarra eman niezagun guzu, lan horretan etzi ez dezagun
eskai diezagun jaunari. Entzun arren jauna. Eskerrak eman diezaiogun gure jainkoari gaur hemen bildu gaituelako eta gure lagun eta senidekin ospatzeko egun eman digulako. Horrelako egun gehiago eduki ditzagun gure bizi osoan. Eska diezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Gure lagun guztien alde eskatzen dugu gaurko egun honetan beraiek ere ezagutu dezatela jainkoaren maitasuna eta bizi daitezela beregan. Eska diezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Hau dana eskatzen dizu Jesukristo gure jaunaren bitartez. Esertzen gera favorez.
Benideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Igo bite zugana jauna geure otoitzak eta opari eskaintzak, zure errukia garbiturik zeure maitasunaren sakramentuak hobeto ospaditzagun. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki dabai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, zu jauna handi horri beti gorestea, baina posa handiagoz eta bereziki Kristo gure Paskoa, hila eta eskaina izen den aldi honetan. Bera da munduko pekatua kendu duen egiazko bildotxa. Bere eriotzaz geure eriotza ezereztu eta bere piztueraz geure bizia berritu duena. Horregatik Pasko pozez gainezka daude gizon emakume guztiak mundu zabalean, zeruko indar eta ingeru guztiek ere horregatik dute beti eta beti zeure intzaren gorezpena kantatzen. Santu zerbai jauna, eta santutasun guztiaren iturri, egitzazu bada santu gerdauek zeure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu, eta eskerrak manez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak manez bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire oregarri. Hau da sinismenaren misterioa, Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu. Zuri eskerrak manez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako,
eta palkizkatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Leon gure aita santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin, eta Eliz gizon guztiekin batean. Eraberean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak, gaur horitzen ditugun Telmo, Paloma, Agirre Albizu familian hildako zenide guztiek, Angela, Lolita, Jose Manuel, Severino eta Jose, Consolación, Pilar, Javier eta Ramon, Agirre Zabalaga Izpuru azendian hildako zenide guztiek, Urkidi zendian hildako zenide guztiek, Jesus eta Malen, Eladio eta Margarita, eta Angel. Eta hildako guztiak ere, harritzazu zeuro arpegaren argitan. Errukizakizki guarrengu guztiok betiko bizia iritsi ezagun, Jangoikoaren Ama Maria Virginia doatxuarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizalde guztietan zure adizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aital guztidun horri, Espiritu Santuarekin bategan, ospeta haintza guztia, gizalde eta gizalde guztietan. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun eskero. Ez gaitzazu utziten taldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Amen. Emaiguzu gaur guri, egun ontako ogia, eta barkatu gure zorra, guk barkatzen egun bezala, eta ez utzen utziten Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzu pakia gurugunotan, zure errukiari esker bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zurienaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorreko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea usten dizuet neure pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaio zelizari pakea, eman batasuna, errege bizi beizera gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin, emaio zue pakea alkarri.
Jangoikoaren bildotxa, zuk entzun dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzun dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzun dezu munduko pekatua, emaiguzu pakia. Hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak kentzen duena, zoriontxua jaunaren maira deituek. Ezan nerekin, jauna, ni ez nahi sinor, ni zure etxean sartzeko. Baina ezazuiz bat, eta zendatuko naiz. Amen. Jaunartzeko momentua iritsi zaigu, gaztetxoek jaunartu dute, jaunartu dezatela, bateiatuta daudenek, jaunartza eginda daukatenek, eta jaunartzea hartzea zatoztenen umetxoak lasai utzi, beraien ketekiztakin otoitz egiten hariko dira, eta gero aukera ukiko dezue beraiekin, beraiei kasoiteko eta beraiekin argazkia atatzeko. Amen.
Egin dezagun otoitz. Jainkoa guztidun beti erekoa, betiko bizirako sortu gaituzun Kristoren piztueran, ugari itzazu gugan Pasko sakramentuaren fruituak, eta isurik geure bihotzera janari salbagarri honen indarra. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, aurra begiratu, Aiart. Atzetik aitu behar da, Uste txalobero bat merezi dutela, ez da? Ikusi da nahiko argi eta garbi neskak ritmoa ematen badakibela. Eta gizonak bagea, mutila bagea pixka tronko xamarrak, Ensaioan oso ondo erten zan, mutilak eta ana, baita aierte. Bueno, bedenkapena jasotzen dugu, jauna zuekin. Eta bedenka zaitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Momentutxo bat. Katekistak zuentzako zerbait dute. Errezaten da. Egon hor, momentu hor. Mila esker, famili guztiei, batiz bat
beraiei hemen 3 urtez egon dielako, Jesus zein dan hausnartzen eta bera maitatzen, baitare katekista bezala egontzeaten gurasoak, baitare eskerrik asko, baitare gaurko honetan Noemi eta Leirek lagundu dibelako. Eta gogoratu, zein dan importantena? Joseba, zein da importantena? Hori da, bigarrengoa, zer egin behar dugu? Etxekoa maitatu zaindu, eta hirugarrena? Norabide bat, ezta? Norabide bat daukagu, eta gero? Hegazkina. Eta atzenik, ikusi dugu, momentu txarrak etorriko diala, ezta? Bai. Eta beti Jesus gurekin egongo dela. Orduan, osondo, bukatzen dugu, orain argazkiak ateratzeko momentutxo bat eukiko dugu, lehenengo talde osoa aterako dugu, eta gero ja familika nahi balima dezue, zuek antolatu, azarratu gabe, favorez, elizan gaude, eta egunik ederrena opa dizuet, eta ikusiko gera kalean, eta bizitzan. Eskerrik asko.